Gabon. Aratxe Estonbaren poema bat irakurriko dut. Aratxe Estonba donostiarra dalako eta kartzelan dago ez idazteagatik. Kartzela sartu zuten amnistiaren aldeko batzordeetan presoen askatasunaren aldeko borroka egiteagatik eta kartzelara sartu zutenean beste batzuk bere borroka eta presoen askatasunaren aldeko borroka beste batzuk jarraituko dugula esan geniolako. Aratxek idatzi ere idazten du eta bere auzoaz idazten digunean bere auzoan nahi dugula sentitzen dugulako. Auzoari buruzko gogoetak. Auzoa da kalezkale hasi eta ezin nauten pauzoak. Nafarroatik Euskal Herrira Zuberoatik pasatzen den bidea. Askatasunaren etorbidea zubiaren beste aldean da nire auzoa. Auzoa da leiotik entzuten den abesti aldarrikatzailea. Begirada konplizez pareta oiuka irakurtzea. Erosketa poltsan batera eta bestera barriatutako amets ilegalak dira nire auzoa. Auzoa da begiak itxi eta bihotza uzkurtzea. Egun bat gutxiago eta izabat gehiago egutegian. Nostalgiaz, pozez, minez eta ilusioz gaindi egin duen desauzoa da nire auzoa. Auzoa da Kasildak jaurtitako granada, Ripaldaren oroimenezko loreak, Ijituren muraleko udaberri etengabea. Izen abizenez jositako borroka anonimoa da nire auzoa. Auzoa da atean ostikada batez etorkizunaren argia zarraraztea, geure buruaren baitako izatea. Etorkizuna nun eta nolakoa nahi dugun erabakitzea da nire auzoa. Auzoa da itsasoko marruma lagun izatea, asmakizunik behar ez duen lagun artea. Zure logelako leiotik barna arnazten den askatasuna da nire auzoa. Eskerrik asko.